Isolamendu neurriak prozedura multzo badira. Horiei esker, paziente infektatuak eta ostalari izan daitezkenak bereiz daitezke gaixotasuna transmiti daitekeen aldian, infekzioa transmititzeko katea moztu ahal izateko baldintzetan. Mikroorganismo patogenoak pazienteen, ospitaleko langileen eta bisitarien artean transmititzeko arriskua murriztu eta kontrolatzeko funtsezko estrategiak dira. Transmisioan oinarritutako arreta neurriak. Zenbait kasutan, arreta neurri estandarrez gain, ezohiko beste batzuk aplikatu behar zaizkie. Batez ere, paziente infektatuei edo epidemiologikoki garrantzitsuak edo oso transmitigarriak diren patogenoek infektatuta egon daitezkenei. Transmisioari buruzko neurriak dira, tanten bidez, airearen bidez edo kontaktu zuzenaren bidez. Arreta estandarrak tanta bidezko transmisioan. Neurri hauek, neurri estandarrekin batera aplikatu behar zaizkie 5 mikra baino handiagoak diren edo mikroorganismoak dituzten tanten bidez transmiti daitezken patogenoekin infektatuta egon daitezken edo dauden pazienteei. Transmisio bide honetan, kutsa daitekeen pertsona baten konjuntiba, sudor mukosa edo ahoa kontaktuan dauden gaixotasun klinikoa duen edo agente infekziosoa daraman pertsona batek estula edo doministiku egitean edo hitz egitean kanporatzen dituen tamaina handiko partikulekin. Transmisio mota honetan, bata bestearengandik oso gertu egon ohi dira iturria eta ostalari izan daitekeena. Metro batera edo gutxiagora normalean. Aerosolak sor daitezkeen zenbait mediku prozeduratan ere bada arriskurik. Esaterako, intubatzeetan, bronkoskopietan eta sekresioen zurgapenetan. Neisseria meningitidisak, gripearen birusak eta beste germen batzuek infektatutako pazienteetan hartzen dira mota honetako neurriak. Ezin bada pazientea isolatu, pazientearekiko metro bateko tartea utzi behar da gutxienez. Eta maskara kirurgikoa erabili behar da pazientearengandik metro batera baino gutxiagora lan egin behar bada.